Donostiako klasikoan segitzen dugu Arkalen Gora lasterketa buruan minutuko errentarekin. Jose Iban Gutierrez, Garate, Berdugo eta Florentzio geratzen dira. Andaluziako Montenegroren arrastorik ez da, geratu da. Eta Erne, tropelaren aurretik movimentua baita 10 bat txirrindularik jo dute aurrera. Ja, Arkalen Gora beraz. Talde nagusian jendea mugitzen hasi da. Saxo, Lampre, Saxo Fulsanen batza izango du. Andi Eslek erretiratu dela esan dizuegu. Andi Eslek ibilbide erdia egin eta klasiko guztia erabaki du. Iatze erretiratu gintzen Andi Eslek. Ia zerobikoen bateo izan zuen aurreneko kilometroetan. Quick Stepek iazko irabaztelea du. Carlos Barredo. Goratu, ez dela hemen Xabanel aurten turrean 2 etapa irabazi dituen gizona. Bai, hemen ikuste dugu, ez da hola talde bat, benetan karrerako gidoia hartu nahi duana, erasoka dabiltza eta hau askotan ikusi dugu turrian. Maillot horrekin horri bilizan, mendiko Maillot horrekin azkenean izan zuen irabazi, baina gerran ibili izan eta ni uste oain nahaztuta xamarra ikuala ikuste dugu, iesaldi hori korredorona diala, baina denbora askoik ez dagela eta badauz ekipo batzuk Quick Step izan leike hortan pixkan nazketa sortu nahi duela, ze Barredo badakigu ze klasetako korredoria dan, harik eozen lekutan erasotu ditu eta harik karrera zenbait eta 3 jun, oaindik eta hobeto etortzezako eta ikuste dugu hauek ez dagoela kontrolatzeko, baizik eta egurrako hauela beste batzuk izango hor kontrolatzeko egon goianak. Turrean iesaldi bat baina gehiago harrapatu du. Iron Pinok aurten gogoratu Italiako giroan etapa irabazi zuela. Turrean mendiko Maillotarekin ibili da urten, azkenean Xartok eramandu etxera. Mendiko Maillota 76garren izan da azken sailkapenean Iron Pinok. Buruan gara berriz ere, Gorka Berdugorekin, Juan Magaraterekin eta Jose Iban Gutierrezekin, Arkalen da lasterketa. Bai, hauek 3 korredoriak, 3ak nivel honeko korredoria dira, turretik datoz eta maila honean daue. Eta ni uste pixkanaka atzian ino jartzez biri egiten jungoiala, hortikan honea bulebarrea aiauko iala esatea naiz atrebitzen, baina bai pixkanaka biri egiten jungoiala, gaina Jaizkibelen hoiek gestia aurreko iesaldikoa bezala minutu asko galduko dituen korredoria gestia, hoiek minutu gutxikin hor mantentzeko gai izango ja, baina ikusiko dugu atzian benetan movimentu handixia sortzean, ala ez. Ja, luzatzen ari da, taldeari luzatu bat, ari zaila ematen Pino. Sorensen, Caruso. Bai, hemen jendia ikuste dugu, Jaizkibeleko igoera ez bezala, hemen da betikoa. Jendia moitu dala. 3ak elkarlanean, Garate, Berdugo eta Jose Iban Gutierrez. Hone miniteu, aldaponek miniteu, lehen gortian azkeneko 2 urtetan ikusi dugu, Jaizkibel bertan baino aldaponek bisitasun eta grupo apurketa geixo erakutsi zion, da nik uste aurtene gide beretik antzungo gola. Gainean dira hauek, aurreneko igora honek min egin badu, bigarrenak handiago egingo du, min gehiago egingo du. Hirurak ere iesaldietan zaildutako txirrindulariak dira, Garate, Berdugo eta Jose Iban Gutierrez. Berdugo gazken astean, iesaldi polita harrapatu zuen, Frantziako turrean, Garate aurten taldelanean murgilduago ibili da. Bai, bera aukeratxoak izan ditu. Meraz behar bada iazadina. Aurten Mentxobekin eta Heisinkekin horri bilidera azken unera arte. Horezko postu edan borrokan, Rabobankeko gizonak. Bai, Berdugok iazaldi bat hartu zuen, baina eunik honena etxuan hartu, Ni uste ez da geni bertan nahi onda zaila da esaten, baina turrontako etapaik txarrena bea izan etezan iruipena gero zitzaten. Bai aurrian eta bai atzian tope ikusi dugu turrontan iesaldi askotan aurrian tope ematen ez, hori iarrik ja pertsonan pedaleatzeko iran
zeituan nabarmentzea noiz diguazen top eta noiz ez, eta ikuste ginen, 3-4 gizon zianean, eta pelotoia kontrolpian zakenean, nola azkenengo 20 kilometroetan benetan indar hori ateatzen zuen bai iesaldiko eta bai pelotoia eta azkartu itxezian, baina Berdugok hartu zuen iesaldi hortan Binukurov tartean zan eta ikusi ginen atzian Saxo tope eta aurrian 15 lagun tope guntziala eta nik uste Turreko etapaik gogorrena izan zela Berdugon iesaldi hori. Berdugo geztu garaipenik, profesionaletan postu honak bai, talde gizona da, Gorka Berdugo, motor raundiko txirrindularia. Kostatzen zaion, profesionaletara pasatzea Gorka Berdugo hori. Afizanatuetan ere, irabazi egiten zuen, baina kostata hori bai postu honak parte hartzen zuen lasterketari gehienetan lortzen zituen etxarrikoak. Bai, Egoi Martin eta bai Berdugo bixak zuk esan bezala motor handiko gizonak eta 3 asteko itzulitiako ezinbestekoak euskal taldian. Nik uste alde batetik motor handixak gelako eta bestetik behoien lana betetzen oso ona dialako azkenengo urtetako turrian hor ikusi jau eta nik uste hemendik aurrera ala ikusiko dituela. Gaina Berdugo hemen bertan ikusi ginen, orain dela 2 urte uste zala oso maila honian eta gaur momentuan gu nahi baino diferentzio gutxio dame aurrekalde hortan, baina karrera hona iten berriz. Bigarren igoeran sartu da lasterketa burua. Iban Gutierrez, Jon Magarate eta Gorka Berdugo. Horri uretan nik uste Garate eta Berdugo eta bat esan behar banuko igual Garate goraka ondo jongoa, Iban Gutierrezek nik uste gaizkixo pasau behar duela bi euskaldunei segitzen. Eropea bizi. Loto goratu talde buru Filip Gilbertu. Gilbert, iaz hemen podiumean sartu zen gizon bat. Delash, Mikel Delash frantziarra, Gilberten lagun mina eta talde usteko asmoa du. Delashek, Frances de Jerekin sinatu du, lehen ere Frances de Jeren ibilitziren elkarrekin Gilbert eta Delash. Gilbertek berarekin eramatzen lotora eta aste honetan esan du Delashek Frances de Jera itzuliko dela. Loto gizona buruan Banders. Bai, momentu ikuste dugu karrera gortzea diguazela, ez dakit normalena Gilberrekin esperantza dazkela izangoa, hor beste gizon batzuk badaue, Dani Moreno bea azkenengo hastian da itxurozo ibili da eta ikusiko dugu, oain gizon aukendu eta zein edek jarraipen emateion. Horratzen ageri den bestea Esdal, Garminekoa, Raider Esdal, Kanadiarra. Atzera begiratzen dute, ohartu baitira, pelotoaren hurbiltasunaz aurrean doazen 3 gizonak. Gutierrez, Berdugo eta Garate. Garate badu podiuma hemen Donostian, bigarren postuan, Bertañolirekin helmugaratu zen urtean. Quick Step taldean zen orduan Jon Magarate. Eta Bertañoli Liquigasen, eta iaz Liquigas eta Quick Stepekoen arteko lehia izan zen. Barredo eta Kreutzigerren arteko lehia. Binukuro for dago, zai, haber zeinek erazotzeguan. Iruditzezak Jaizkibelen batek erazoa jotzekotan Gesing bea igual izan laikela, ze Gesing mendate luzeetan oso ondo jutean gizona da, kaso bain Garate horra aurrian egon da, igual geldik ongoa, baina batek erazotzekotan bea izan laike horre erazori jotzen. Einar Zubeldian, ezkerraldean, Erne. Kolomnev. Alexander Kolomnev, Errusiako txapelduna.
Bigarren igoera honetan, behetik, ari dira mugitzen txerrindulariak. Alexander Koronev, binokuroen berri badu honek, aurten Liesen elkarrekin izan ziren azken zatian. Jakok Fulsan, handi esleken taldekiderik onena mendiko etapetan, Esdal bere atzean, Binokurov. Durreko gizonak denak. Barredo behar bai, Kunegore bai. Kunego atzerago. Hauek bi eraso hauek... Bai, begira, nola ari den luzatzen, nola ari den hausten orain talde nagusia. Aidean harrapatuko dituzte aurrean doazen hiru gizonak, Jakok Fulsan, Koloneven erritmo aldaketari jarraipena emanez, Alexander Vinokurov. Atzera begira Alexander Vinokurov, Dani Moreno, Barredo. Damiano Kunego, Carlos Barredo. Dago Fulsan esan de baina ez da Richie Porte ez dan, Berez behaturreti atorlako zein joan Fulsan esan de baina ez dakit Richie Porte Italian hain ondo ibili zen gizona ez dan. Ba, baliteke. Richie Porte da. 54 alda. Unai, Richie Porte, bai. Richie Porte da. Giroa maila rosarekin ibili zen gizona. Garate zinean geratu da momentuan. 20 segundoko errenta besterik ez, Barredo. Da oso ondo ikustetena Vinokurov, Fermin? Alexander Vinokurov, Dani Moreno, Exdal. Orain Vinokurov. Oso erraz ikustet, oso erraz. Eta honek iueretan nola baldin maikoa gaur preparado isila bat ematek honeko berditun astinduak. Jaizkibelen lehen zatia da. Txarra Binokuro bentzat, bestela... Ba, momentuan emateu, guk ez ezan arren lehenengo joera horrek minin dualaz, iaz hemen oaindikan 30 balaun jungo zian, da gaur berriz, ba indartsuenak aurre agondia eta karrera desente gogortuta momentuan. Hor Joakin eta Samuel faltadia, batena betikoa da, Samu atzetik aurrea etortzeana da, Joakinena igual pixka tarritzeko izango da. Bueno, ni hemen atzekaldean nabil eta Samuel multorren erdialdean edo dago, pixka bat aurrera seago dago Joaquín Rodríguez eta David Plaza ere Samuelekin batera, baina Asturiarra badoa aurrera pixkanaka eta laizter izango ditu tropel burukoak gertu, beraz badoa atzetik aurrera Samuel. Hemen dugu buruaren bila, Richie Porte, giroan zazpigarrean gazterik onena, Romandiako turrean, erlojupeko irabazi zuen, Sastre Davilor. Eta hemen, Joaquín Rodríguez. Aimar izango da atzeko radio Esakeko txerrindulari luzea. Buruarekin bate egitera doaz orantxe. Joseban Gutierrezekin eta Gorka Berdugorekin eta Richie Porte. Saxoko gizona, Australiarra, Tasmaniakoa. Samuel Sánchez. Eta Luis León Sánchez. Sánchez Tarrak. Burito Rodríguezekin, Sastrerekin. Aurten bai, Fermin, aurten bai, benetan karrera askoa idapuzkatzen eta bueno, haindikan gora ez geha baina momentuan ikusten nahi gizone indartzuena bentsat hemen garbi gerau da, alde batetik Richie Porte harrituta geratzen naiz, ze ondo aidan iotzen, giruan ondo moldauzan, 3 aste izan ere, eta hau Nikola Roig. 3 aste izanatik, azkenengo hastian defenditu intzan, hor mailot arroxe izan ondoren, eta hemen erakusten nahi da, korredoria dauala, eta hemendik aurrea... Aurrenek urtea profesionaletan. Kontra lokien ez ezik, gora, bueno... Eta Romandian... Kronometroarekin arazoen bat izan ote zen, eta aritu zen jendea. Samuel! Beti bezala atzetik aurrera Samuel. Bai, beti hasiera horietan gaizki pasatzean nik genuke esango, ni uste bere buru oso ondo ezautzeula eta badakila nun zapaldu berdan da nun ez, eta gaurre berdina egin du, lehenengo eraso horre ikasoik ez, eta bain bitu, bain minitien nahi dan.
Maila onari da erakusten beste behin Samuel Sánchez. Txirrindulari bezala erakutsi duen mailarik honen amandu aurten Frantziako turrean. Espainiako bueltan podiumak baditu, turrean ez du podiuma egin, baina esan dezakegu kirol mailarik onena, emanduen onena aurten emanduela turrean Samuel Sánchez hori berak ere aitortzen du. Vinokurov eta Nikola Roch eta Damiano Cunego diozu Inigo? Bai, 10 metro galdu ditu aurreko 10 honenekin, baina nik uste bat egiteko moduan izango dela edozein momentutan. Kez de Parnek ere Luis Pasamonte sortxe sartu du, baita David Arroyo ere, Luis León Sánchez, aurrera txego Quick Stepeko Deveniz eta Van de Waal ere ikusi ditugu. Putoneko lidera ere bai, Eros Kapeki, guztira goi bat txirrindulari ero elkarteko lirateke denak bat egin ezkero. Kolovnev pixka bat atzea xago gelditu da. Hiru multzotan banatu da talde nagusia, 3-2, esan genezake orain elkartzera baitoaz bi talde txauek. Aurrean Samuel Sánchez Vinokurovekin, Nikola Rocherekin eta Joaquín Rodríguezekin. Hau da lasterketa burua. Stephen Rocheren semea. Turrean 15 izan da. Txirrindularia dago. Urte osoan izako erakusten Fermin txirrindularia daula. Paris eta bertan ikusi ginen ze nerbixo dakan eta bai, korredore oso ona eta gaina iruditzen zate garailia izan laikela ze repetxuetan da ateatzen nerbixo hori oso gutxi dukitzeu eta momentuan Samuel gorreztazka taldik o ieskide onenak danak azkarrak, behare azkarra da, baina Vinokurov badaki uze miniteuan igual esprinien ez, baina aurretik eraso batekin. Baina, bueno, momentuan Samuel beha oso ondo ikustea, seguru, nahiz da atzetik aurrera zidan, eta iruditzezat hemen berriz juntauko ianatik gaur arkaleko igoera hortan beste tamaino geixo zakaban okuetegian, ze hemen jaizkibelgo igoera aurten bai egurrian nahi diala iotzen. Carlos Astrek bat egin du buruarekin, Richie Porter gerturatu da, Exdalor, Heisinkekin. Bueno, ez dakit Fermin hemen artekaldean doazen talde honen txirrindulari. Bai, Inigo? Bueno, oraintxe gerturatu garela talde honetara eta behar bada izenak esatea aipatzea komeni da. Eros Kapeki, lehen esan dizuegu, Luis Pasamontes, David López ere bai, iazko irabazlea Carlos Barrero ere hortxe da, Eskai taldeko ordezkari bat ere bai, Morris Posoni, aurrerako Txakobeoko Ezequiel Mosquerare hortxe sartu da, Aimar Zubeldiarekin batera Levi Leheimer, aurrerako Karmineko ordezkari bat ere bai, lehen aipatutako Deveniz eta Pandelbalare hortxe sartu dira, Jose Iban Gutierrez ja luzetzen ari da eta gero eta eragozpen handiagoak izango dituzte txirrindulari batzuek aurreko horiekin jarraitzeko. Eta Aimar Zubeldia talde horretan. Lasterketa zoragarria egiten Aimar. Oso ondo. Ez du egin. Min hartuta geratu da urtean turretik kanpora eta pentsa zen mailari den ematen, turra egin duen jendearen parean gaur Aimar Zubeldia. Hemen gara berriro lasterketa buruan Joaquín Rodríguez, Samuel Sánchez, Nikola Roch, Vinokurov eta Carlos Sastre. Eta Sastre gertu. Sastre ondo, Fermin. Eta Aimar aurra doa. Turra itxuran amaitu zuen da bueno, nivel honori hartzen, baina emateu gaur turro zuen pedalkera hori ez dio ikusi eta gaur bentsat maila honian. Eta Aimarrek aurrera egin du. Aimar Zubeldia atzetik aurrerako bidean. Aimar Zubeldia lehenen aipatu dugu klasiko honetan, bitan ere sartu izan da aurreneko 10etan. Aimar Zubeldia Radio Xakekoa. Goraipetzeko lana, ni uste baturretik etorri eta horre biltzia gauza normala ez dela, Aimarrek hortako baino maila geixo baka, baina etxetik ez, daupinen lesion hau eta oainola biztatzia
Asko esan nahi du eta ni uste ETB ikusten butakan ez duela ordu asko pasabarrek, bizikleta gainean geixo pasatu duela. ETB ikusten pasako zuen, baina arrabolan, behar bada. Arrabolan giro honekin nola ingo ba, Fermin. Bueno, entrenamendu saio luze bat egin eta, gero lasterketa garaian, arrabola. Ez, horrek... Dani Moreno men. Eguardi partian ETB martxan egondan hortan, ez da uste asko ikusi guanik. Xabier Ruzaban ze hormoiak ez ditu asko ditu. Exdal, Javier Moreno, Richie Portemen, gertu izan du lasterketa burua, baina azkenean burutik kanpora, Heising, hau da burua, Joaquín Rodríguez, Samuel Sánchez. Jes Gedal eta Luis León Sánchez, boz, txirrindulari lasterketa buruaren atzetik Fermin, dena ipatu duzuen Heising, Javier Moreno Andaluziakoa, Jes Gedal, Porte eta Luis León Sánchez, azea zago, Aimar Zubeldiaren taldetxoa. Ondo, Samuel. Bai, hor Joaquin uste nahiko erasoiek nahiko gaizki pasaitula eta ez du aurrea jarri bai, baina tira ez, atzian lasai antxian hor rekupera unaixan, ze gaizki pasatuan iruipena emateik eta hor Samuel oso ondo dikoa, Binukuro fe bai, eta arkalen eraso baldima dure, nik uste oie jungoiala aurrekaldea. Binokuro pasada burura, Carlos Astre. Ez da balderik, sartzera doaz, Heising. Buru den taldetxo Aimar, Euskaldunik onena momentuz, Jaizkibelen gora. Aimar Richie Porteren gurpilean. Javier Moreno da Andaluziakoa, Exdal, Garminekoa. Exdal, larri aida desarrolloakin abusatzen korredoria da, baina ikustu dugu fondo hori turrian erakutsi duen fondo hori hor dakala, baina puntutik horre abia da iotze horiek gaizki pasatzeitu eta momentu honetan Gesinken abia da horrekin nahiko gaizki da pasatzen. Ez da lekturra zazpigarren amaitu du, zein zegoerten inoizko denboraldirik honen ari dela egiten Kanadiarra, iaz Espainiako bueltan etapa bat irabazi zuen. Iaz, Donostia klasiko honetan, 5. izan zen, Garmineko izana. Erne, Luis León. Luis León Sánchezen erritmo aldaketa. Binukorov eta Sastre. Eta arterik gogorna gaindituta. Eta honei ez aldi belatzen, ze honek jeitsi oso ondo ditu eta lauta da zezanik ez. Metro batzu hartu ditu Luis León Sánchezek. Binokuro bentzat elitzateke. Ieskide txarra, Luis León Sánchez. Murtziarrak lurrean iesaldi pare bat una garrapatu ditu. Ezin izan ditu ordean nahi bezala borobildu. Tarte egin du, Sastre orain, Binokuro gurpilan duela, Luis León Sánchezen bila. Jaizkibelko azken zatian. Indartsua da, Luis León Sánchez. Hau egatzekoak dira, atzeko taldea. Bai, Arroyo, Verdugo, hiek isia zartuan geraudian bat taldetxua. Hori da burua, Luis León Sánchez. Hor Samuel normalean behar egiteuna, pixka karrera zua bizau eta sorprenditzen eraso fuerte horiek guain Luis León egin dio eta ikusi du Binukorov eta Sastrek zeituan reakziono duela, baina Samuel dudetan gero da eta haber azkar moitxe alda, ze hau edanak juntatzen maia, nik uste Sastrek gaizki pasa behar duela hor goiti bera, hoi eiz egitzen, baina beste bikotia Binukorov eta Luis León juntatzen maia, gaur mina iteko moa izan lehike. León gainean da, Jaizkibel gainean da, atzera begira etengabe Murtziarra. Turrean 11garren. Hor dira Sastre eta Binokurov. Gainean, behar du Samuelek, Joaquín Rodríguezekin, Nicolás Rocherekin, ja. Segundoak badoaz, horrez tirageri. Hortxe, Nicolás Roche, Joaquín Rodríguez, Heising, Samuel, Esgdal.
Hor dara bate Luis Leon Sánchez metro batzurekin. Vinokurov eta Sastre. Ja hemen atzean, zein ageri diren. Hor Samuel agerikoa. Bederatzi lagun atzetik. Leon Sánchezen gurpilan sartzea da Vinokurov, Sastre ere bai. Horain jetxera bukatutakoan ikusiko dugu. Ea zer moduz konpontzen diren, hiru hauek. Hirurak elkarrekin Jaizkibelen behera. Eta Vinokurovena harritzekoa da, harritzekoa ni uste 2 urteko deskantzo horregon indiola, ze urte osua lehian dabil, hor Richie Porte erazokoa ikusi detenean buru gauza bat etorri zat, zezan merdu Richie Portek giruan berekin gerran ibili, bat deskantzatzen denbora pilu da berriz puntu hartu du, eta Vinokurovek puntu hori lagaba edo ordutikan Giroa intzuan, geho turra prepatzeko deskantzu handirik izintzuan egin, eta hemen oa indikane hola, eta zezanik ez, liez baston liez irabazizuela, hori izin dugu astu, temporada oso nahi daiken. Mediterraneko turrean, otsailean, da aurrean ibilitzen, Vinokurov, 5. amaitu baitzuen. Eta gero Liesen bezperan Trentino irabazi zuen. Bai, horrela Palberde bakarrik hau dituta hola ikusten, ertetzen karrera danetan disputatzen, baina Vinokurov aurten egiten nahi dana, berekin parekatzeko. Eta turren, etapa eta ez, pentsa 50 bukatu denik. Turrean aurreneko 10etan. 16 izan da, Alexander Vinokurov. Beraz, bila asko dara matza, puntaren puntan Kazakistandarrak. Ia hemen, Exdal, Heising, Richie Porte, Samuel Sánchez, Joaquín Rodríguez, Dani Moreno, Javier Moreno, 18 segundo. Esan bezala, zalantzak etxera maitakoan argituko zaizkigu. Bai, hor zeituan ondo tiratzen azte maiatzekoa, hor nomai mantenduko ja, eta kaso eraso fuerte batekin, aurre iristia izango baina alkarri behira bizkate ote maia, ja 18 segundu zeitu, onguia perroi segundura, eta orduan bai ja ezinezko izango gala hori arrelatzia. 20 segundu, etxera bukatuta, Sastre, Vinokurov eta Luis Leon Sánchez. Astana gaurten jada bai, 18 garaipen. Txerbero Gamaika. Giroan 6. turrean 16. gizon hau. 2 urteko zigorra beteta iaz itzulitzen, iaz abuztuan, Frantzian, lehengo turrean. Carlos Sastre, tur irabazlea. Vinokurov bezalaxe, giroan eta turrean izan da Carlos Sastre. Eta Luis Leon Sánchez. Honek ere turra egin du. Bai, horrek aukera politia izan zuen horre turreko etapa bat etxeak hartzeko, baina bueno, behaien historiziak eukizituen. Direktoriakin eta bar, lehenengo generalean bilakun biarretezan, geho etapan bila, eta beti ezatena dana estoitik, kornerri atea eta remata hori estoitik, eta gauzak klaru eukiarri izatei holako egoera baten. Hemen da Polito. Ondo ari dira pasatzen unai. Bai, momentuan ondo ari dira danake. Ez dakit gino failatzen nahi dan, txarra izatea. Ari dira pasatzen. Txarra hori izatea, batek failatzen mau, bueno, ja errezelo txarrak hartzen aztezea, hori gordetzen nahi da, nik gordein biakoet, eta
momentuan ikuste dira errubera honia, relebo motxak ematen eta hori abia da azkarran seinale da. Richie Porte, Eskedal, Heising, Samuel Sánchez. Goimeiako igotzaila da, Heising gaztea. Honek ibiltzen ditu desarrolloak, Eskedalei. Horrek. Ala, joaten da arbidetan. Bai, arbidetan, bai, baina beti turmaleten, bai, Fermin? Han biztauzala, Bai. Eta arbidetan bakarrik ez. Amstelen bigarrena baitu zuen honek, Aurretik Kataluniako boltan 6garren izan zen, Montepaskin 5garren izan zen. Denboraldi hasieran Kalifornian estrenatu zen bere palmaresa, geroztik ez du garaipenik. Turrean 7garren izan da. Garmineko gizona. Wigginsekin eman zuen ustekabekoa Garminek, aurten gizon honekin eman du ustekabekoa. Wiggins bater ez da ibili. Hoxe, zamarren zuen Fermin, iaz Wigginsekin kriston esperantza ginen, ni behintzat aurten egiz esan bizut, turrian zozein gete zuan esperantza banuan, eta ez da bate bile eta aurten Eskedal biztauzako, eta ikusi beko dugu, burrun urtean jarraipen da ematik. Hemen urte baten ikia zaila da, oso zaila, baina urtero horri irautia zailo, eta hoendik urrun urtean zailo honbiako dugu, Eskedalek aurtengo temporada zua repetitzen ikusteko. Hogeita bederatzi urte baditu, Eskedalek. Eta bere posturik onena orain arte, aurtengo turra egin bitarte, berrogeita zazpigarrena zuen, 2008an, iaz berrogeita bederatzigarren, eta aurten zer da eta zazpigarren. Turreko ustekabetako bat izan da Eskedalena. Aimar. Hemen nik uste guain Arkalen aurreko hiek etzat iruditzen Alkar erasotzen hasiko janik, iruditzen zat irurake barrimo fuerte baten jungo jala aurrea, baina hemen atzien iruditzen zat baten bat ez dakit, puritok purua niko itzaldu xamarreta izaman irudituzak jaizkibelen, baina berez beretzat igoera ona da, eta purito ez bada Samuel iruditzen zat hor erasotu eta zaio berduekela aurreko hiek harrapatzen. Hogeita mazazpi segundu aurrekoa gero eta urrutiago dauzkatean. Aldeak behera egin beharrean gora egin du. Eta honek ez du meritu makala, Joaquin Rodríguezek. Bere aurreneko turra, aurreneko 10etan, mandeko etapa bakarra edukiko zuen irabazteko. Berarentzat proposa etapa bakarra eta gura bete-betean jozuen. Bai, eta ez hori bakarrik, taldia aldatzeko erabakixare turra juti izan zen, turra preparau eta bere buruekin konfiantza izatia benetan hoxe da, urte osoan aurretik karrera oso egin zituen, gero turra preparau du eta Eusebiok aukera hori etzuen eman. Eta Katiuxa berriz hasieratikan errestasun hori lazion, behorreik seguru behorrek eskauzuela urte osoa behorrek nahi duan kalenda isua ikia eta bai azmaure. Hortako norbea bere buruakin esperantza handixe euki behar du eta ikuste dugu Joakine bere buruan gane arki sinisteula eta horten induana kriston urtia binekoro eta honena beste iakin konparatzen diferentia oso, batzuk hilabete bakarrik aguantatzeu hor dazkau handiz leuk bat. Gaur bertan induana, ez dakit kritikatzekua dan, ez da, baina ez da oso politia, karrera batea... Ez, besterik berretiratu baldin bada behintzat, ez da otorea egin. Ez da, lehenengo aldixea, Fermin. Lehen urtean Espainiako itzulira bombo eman jun bertzuela, eta gero lehenengo bostehonetan etxea tortzeko hortako... Aurten ere joatekotan da, Espainiako bueltara. Bai, zerta. Anaiarekin, Fran Lesorekekin, lan pixka bat egitela, joango da, ala? Baldin badoa.
Joaquin Rodriguezen palmaresari begira nago, eta egia esan ez balore handirik ematen honek egiten denari itzuli handitan honek. Espainiako buelta, 7., 6., ze postu ditu Espainiako bueltan. Etapa garaipena. Aurten bertan, Kataluniako Volta irabazi zuen, Miguel Induren saria Lizarran, gero Euskal Herriko Itzulian etapa, Euskal Herriko Itzulian 4., Parisin izan 7., Fretx balonen 2., Suitzan 9. Maitza harrigarriak dauzka Joaquin Rodriguez. Deskuiduan errojoaren kontra geixiago ibiliko balitz. Horrek ateratzen dio bere motorari probetxo, nahi. Bai, Horrek ateratzen dio zukua. Palmares horretan esateu horre behitu bestegiztao, ze mailetako korredoria dan jakitiko, eta nik uste aurreko urtetan Valverden makulu garrantzitsuena izan da. Eta hori itxeko gaidana korroderia da. Lies Baston Liesen 10. grupo da honian, Valverde taldeki bat ekubitzeko, arek nivel ikearri xeku du, eta Joakinek azkenengo urtetan hori ikusi da, eta nik uste behareke hori ikusi du, bala. Valverde baldima eta ni askatasun geixokin gauza geixo egin leiket, eta nik uste hori atio taldi aldau duela, eta bai asmaure taldua da aldauta, beharekin konfiantza oso erakutsi du taldiak. Bai, karrera bakarrik ez, hemen errezen hau da, Donostira etorri eta liderra zezatia horre preparatzeko momentuan ni uste korredoriak horre euki berduala korredoron batek bere helburua garbi zein ditun jakin temporada hasieratikan eta hoietako entrenatu, eta ni uste hori Katiusan lortu duela eta horrek eman dizkola emaitz onoiek. Klasiko honetan, 2. egina da Joaquin Rodriguez, taldekia nagustu zen. Tino Zaballa. Gaur, zail dauka Joaquin Rodriguez eginiko. Bai, batzare hemen atzekailean gelditu erala ea Samuelek eta 2. talde horretan dijoazen txirrindulariek taldekidek dute duten, baina minutu eta 10 segundura datoz oso atzera beraz ez dute bat egiterik izango. Lasterketa aurrean dago, lehen da biziko eta 2. multzoko txirrindularien artean. 21 kilometro helmugarako 3 lagun buruan. Arkalen gora astera doaz, 51 segundu hirukotearen zat. Hanedanean orain. Eskuiko irudian Aimar Zubeldia, Euskaldunik onena urtengo ekitaldian. Samuel, Eskubiko irudian, Euskadiko onena, beste behin, Samuel Sánchez. Hau edia txarrak, atzeko grupoen hor ikuste dugu bat metro batzuk galduta, bestiare bai, eta hola azitakoan diferentzia hori nabarmen junga beti gora. Bestalde normala da, ze arkalerako bakizu Zerbait gorde beharra dago? Zoze gorde beharra dago, dana emate mazu horro baino ona izango zen, Samuelek Egoi Martínez berdu eukitzia eta Joakinek Kolonef orduan ja gauza asko aldauko zen, hirukote honek orduan lan geixo izango zuen biria egiten, baina ikuste dugu danak eta aldekitek gabe dauela, danak ekipo goitzetik bat daola, eta orduan gorde biharrak azula arkaleen erazuek etortzen maiare. Oain bertan ikusi dugu horre nola Aimarrek eta Moreno nola estian sartu erreleboa, eta horrek ez bultzatziaz aparte deskonfiantza sortzeu bestian gain, eta ikuste dugu hauek ja arkaleko hartu berduen berotuekin pentsatzen dauela hemen dan ematen baino. Honezkero, etxitzen hasita ere bai, ikusita ez dituztela begiztan harrapatzen. Horren ondixamarra erakutsi dute. Bai, holakoetan begibistan dagazunean animaure alkarrin izan da, benga, oentxe 2 kilometro tope ingoiteu eta harrapau eta geokoak, baina zuk esan dezuna, ja begistatik altze dituzu eta gaina zein diane bakizu, fuerte dauela ikusi dezu eta ez datezu, bueno, ni hemen hoiek harrapatzea baino ez aldetobe hemen txe mantentzia, geldi.
Ea, Luis Leon Sánchezen zuzendariak, Nil Stephensek zer dion, hemen txedoa kotxeak ideatuz. Nil, arratzaldeon, la cosa se ha puesto bien, ¿no? Hombre, se ha puesto bien. Se ve estos los tres que se han marchado aquí, se han terminado bien el Tour. La carrera está haciendo muy dura y bueno, los hombres duros aquí vamos aquí adelante. De momento se van entendiendo bien, ¿habrá ataques en este puerto, crees? Aquí atrás Samuel tiene muchas ganas, Purito seguramente atacará aquí en Arcales, su última oportunidad. Nosotros por lo pronto tenemos un margen bajo, pero no sé si sea lo suficiente para poder llegar a Donosti ahí para la victoria. Eskerrik asko. Hogeita hamabost segundo, Arkalen gora, Sastre Donostiako klasikoa 2007an 7. amaitu zuen. CSS taldean zen. Urtean turra irabazi zuen Carlos Sastrek. Aurten gogoratu, giroa eta turra egin ditu Carlos Sastrek. Hau da atzeko taldea, Heising berriz ere aldapa gora buruan. Bai, gezin gau dan emateuen horitakoa da, honek dana erakusteu, erazotzeunean hau ez da beste batzu bezala erazotutak gerau egiten honek jarraipen emateo eta ikustu dugu tope aidala tiratzen eta honek oraino hola jarraituko, akaso beste batek erazotzen orduan nazketa etorko, baina honek bentsat garbi azkape honek zelan nahi merduan. Heising igotzaila da, errojoren kontra hankamotz aukeran eta itzuri handiak lehiatzeko. Horretan, derrigorrean dauka hobetu derra. Bai, eta bestalde torpe xamarra ere. Mutil garaia da gainera, luzea, tente hiltzen da bizikleta gainera. Ez da asko eroitzeana. Paris-Niza bat goiti bera galdu zuan. Geroztik ondo modatu da, geroztik Ondo? aldapa bera, bai. Aldapa bera, bai, baina aurten eturrian zartateko erra gartu ditu. Bai. Eta lehen gortian Espainiako itzulian bai, eta badia korredore batzuk beti eta hori iturrian haitu dinuen. Bai, beti suerte kontua izate du, baina suertia dana ez da izaten Franeslek zuk izan dezu bezala, ni ez da nola arregatzea. Obear egite ditu danak. Normalian. Baina bentsat artean da gehienetan. Hori da tipa, eta hau batikek, ezin gau batikek, antzeko zerbait izan laike, beti lurrien bueltak adabel, batzutan suerte kontua izatea, baina askotan, beste batzutan, suerte bakarrik ez pelotoien nun jun eta nola reakzion haure, batzu besti baino beto jakitiu. Aldapa gora maila dauka, Heisinkek. Hor dira, Aimar Zubeldia, hor da Euskaltel Euskadiko honena, Samuel Sánchez, Exdal, Richie Porte, Javier Moreno, Nikola Roch, Heisink, Erreleboa eskatu du. Eta aldeari eusten ari zaio irukotea. Carlos Sastre, giroan 8. Frantziako turrean 20. Dokumenteko etapan ibilitzen aldegin da. Ez aurrerako ez atzerako, Carlos Sastre, Samuel Sánchez erori zen egunean, eta unean, zeratzako esan da. Bai, alde hortatik aldekoak eta kontrakoak haituteu, baina bueno, bakoitzak bere iritzia daga eta ni uste bakoitzan iritzi hori errespetarria dela, baina bueno, hor lako deuz nahiko saltza egon da gauza horrekin eta ni uste bakoitzak garbi duki behar duela ondo entzan ala ez, niretzat bentsatetzan ondo. Heising jotzen ari da eta taldea luzatzen ari da Heising. Minutu erdiko aldea. Heising egin duen erritmo aldaketa horrek minutu erdira jarri du talde txoa. Azei goera ari den egiten Heising. Bai, Jaizkibelen momentu txarra pasadu eta goi aldea behau izan da atzeko grupua aurrian sartu duana eta bain ikuste dugu ondo amaitzen nahi dela eta pena honentzat ioera luzio ez izatea, ze minitien nahi da, bie bakarrik momentuan Roche eta Joaquin bakarri dira erruera mantentzeiana eta eskerrak ioera motxadan, ze bestela gainontzeko hiek gaizki pasaberra zaken honen atzera. Arkaletik elmuera, amabos geratuko zaizkie, beraz kilometroa pasatxo geratzen zaile Arkaleko mendate pankartarako Sastre, Binokurov eta Luis Leon Sánchez. Hortxe dute. Kilometro baino gutxiago falta zaile.
Bai, eta bai aldiak bera indualak ezin gen ritmo aldaketa bakarrik, betikan fuerte tiratzen hasi eta oain eraso horrek jaitsi du denbora hori, baina txarrena oain gora jau ondoren izango berriz ze jokaera hartzeuen horra aurrian pasatzen artean. Alkarri behire azte maila berriz gora zeituen ingo diferentzia horrek. Hor dator Aimar atzetik aurrera, Heisink esegitzen du buruan, Joaquin Rodríguezekin, Nikola Rocherekin. Joa hori, Randarrarena. Denbora dara ma, Bai. Oso fuerte amaitzen nahi da, Joaquin behar erasotu baino bertan mantentzeko nahiko lan du. Eta hemen pare bat geraude atzea. Javier Moreno, eta beste bat ere bai. Eta Porte. Eta Richie Porte, hala da. 23 segundura talde txo hau. Hain fuerte jo du, oain arnaz hartu biharrakela hemen bate batzuk. Betio honei. Bai, berotuta doa, Exdal. Eta berriro esan da, Aimar ari da lasterketa egiten. Turretik etorri ezten bakarra, momentu honetan hor taldean Aimar. Bai, ni uste jakintzuanetikan, turret iguala eta Espainiako itzuliare Hori. izin duelako, ni uste karrera oso maitia izango, etxeko karrera eta karrera gaina urten Jaizkibel bidaldiz izan da, beharek esango zuen esperantza gehitxuo eta garbi dago, deberiak oso ondo inditula karrera ontako. Gauza da, prestatzen ahal egintza eta bestea, prestaketa hona lortzea, ze lehiaketa kilometro hori gabe, maila hori harrapatzeko, pentsa zelan egingo zuen Aimarrek. Aldapa bera hor da burua, hor doa hirukotea. Jaizkibelen gora eginda hirukotea. Usteon Sánchezek egin duen erritmo aldaketak. Hautsi du, jarri du hankaz gora dena, beherakoan sartu dira Pinokurov eta Sastre, geroztik elkarrekin dira hirurak. Helmugarako 13, 23rekin pasa dira, 25 segundu une honetan. Eta hemen jendea beteta doa. Bai, ikeragarri azkarri jo du, atzeko aurrekoak erritmoan tope, baina ez ito hortan, eta atzeko berriz gezin gehi manduan astindu horrekin, nahiko lan eta oain zaila izangoa, ni uste ez duela etzitzen eta ondoa ideala lanian, baina oain tope jarri beharrak zeirake, ze bestela hauek berriz goraka jongoia diferentzia. León. Espainiar eta Kazakhstan bat buruan. Hoi hartzungo tarteko helmuga. Helmugarako 12. Aimar pasatu da burura. Hemen Bilau 6, beraz 6 lagun. Iruren kontra. Gogotik jo beharko dute, ondo antolota egin beharko dute lan 6 hauek aurreko egin bat egiteko. Aldea hunditzen berriz ere, 26. Bai, baina oaindik ez. Oaindik seguru ez dake, 25 segundu be horiek jo biharrak eta horiek azkenengo, oain tope antxakon, beti puntito bat latzezu hor rekamaran. Baina isia topian joan eta lehenengo hirurak ailatzia asegurau eta hori aseguratzen maue, orduan hasiko ja alkarrei bira. Akaso hor gizon bat izan laike, lehenuotik failatzen releguak hasi laikena, hori Sastre da, Sastrek esan laike, nizuekin ailauta jaidagat eta erruberan joan, ni uste hori ikiare elukela gaizki ingo, azkenengo 5 kilometro eta ailauta, ze beha badaki beste bi horien kontra
bajai dakala hori Joakinek kontadorrei arkin zion menteko etapan, bixe galdein ondoren hitzeiten hasi eta ez esan zionian, oain zeutira izu, zu generalako zaueta, eta ni uste pasastreko lako jokabideen bat izan behar lukela azkenengo 5 kilometro eta jauta, betire errelego galduta eta bere unen bat bilau, bestiak lehen zeak induen Luis Leon egin duen bezala, eraso bat bestalde behira dagoela jotzeko. Ritxi, poste sartu da hor, sartu eta errelegoan gainera, pasada, hemen da burua, Vinokurov, Turran etapa irabazita, Rebelgo etapa irabazi zuen, Mandeko agertu izan zuen, Manden lortu ez zuena, biharamunean amorrazioz beteta bere ganatu zuen. Luis Leonek iesaldi ona garrapatu ditu Turrean, ez du irabazi ordea, eta Carlos Astrek ere ez. Luis Leonen azken garaipena Espainiako erlojupeko txapelketa da. Aurten jau da 5 baditu Luis Leonek. Pro Turrean bakarra, Australian. Daunen etapa bat. Turrean, aurreneko 10etatik kanpora geratu da. 11garren izan da Luis Leon Sánchez. Eta Euskal Herrian bere azken garaipena, iaz Euskal Herriko itzulian ataunen irabazi zuen etapa, taldetxo baten buruan esprina nagusitu zen Murtziarra. Bai, orduan gaur bezalako jokabide esango nuke, gaur Jaizkibelen benetako erasoak egon dianean ezin izan du horreon, eta goixan gezinkek grupo hori harrapo ondoren, momentu hori aprobetxau du aurrekoak atze behira zauela eta gezin tope erasotzeko eta aurre agunda, eta ataungo etapa hortan gorakoan beste batzuk eixo izan zian, berakoan juntazian eta gero esprinian irabazi ahal izan zuen. Hogeita 6 segundu, hemen taldea sakabanatuta, hemen bakoitza bere aldetik dabil. Hemen Heising indartsu dago. Ni uste garbi ideala erakusten grupo hortan gezin daula indartzuen eta goixenekin, baina beti gertatzena, beak errelebua 50 kilometro orduko eman eta atzetik beste batek 55 bagatzen mau, hor jai dago eta hori atio bea erasoka hasi da, baina hola zail da biri egitean, baina ikuste dugu erasoa bai, baina ondoren ze paroi etortzian eta hola zail da aurreko horiei diferentzia geisten. 21 segundu, Heisinken erritmo aldaketak berritzere zerbait jandio lasterketa buruari. Joaquin Rodríguez ordua badazpada prest burpilean, Joaquin Rodríguez, Nicola Roig, Richie Porte, debutaria profesionaletan Richie Porte, Tasmaniarra, Saxoko gizona, Aimar Zubeldia, Samuel Sánchez, aldekidik izanak, Estal, Garbiñekoa, Elmugarako 8, 21 segundu, bada eta ez da. Atzen jarraipenen mango baliote, aukera izango lukete, baina jarraipena ematen dioten. Baina hor ikusi dugu lehen bai, jetxi ondoren ikusi dugu nola errelego motx-motxak eta bi filetan ze ondo organizataziko zen, baina oain ikusi dugu bat atzea juna ordurako lehen ikusi dugu nola Aimarre tartialaga eta besti sartu hasi dion eta hola zail da, zeirak errelego motxakin tope ematen maue, bai, baina eske izin du eman, Fermin, lehen zandeuna, beti gorde inberda azkeneako eta ez da erreza, hor gezinken goua jarriko galu edanak, goua eta indarra, seguru jateko mon izango liakela, baina hor bakarra jartzeu benetan goua eta hola zail da. Hiru aurrean, Jaizkibel bitan igota bakar batek esango du, ara, iaz bi ailegatu ziren gaur 3, atzean 6 gainean. Gaurko selekzioa ordea ez da badazpadakoa. Ez, gaur bai benetan ikusi deula Jaizkibelen selezioa, iaz hemen ziar, 25 lagun algerrekin zian, da gaur berriz Jaizkibelen ja 3 aurrea eta atzean gaur benetako galba elan egin du, indartxona utzi ditu bakarrik aurrean Jaizkibelek. Eta indartxonen artean Aimar Zubeldia sartu da. Eta Euskadiko Samuel Sánchez. 22 segundu.
Heising. Eman. Hori da, juga hori. Ez du etxitzen gaina, Fermin? Turra ondo bukatu du, Heisingek. Ba, eta aurrekoak, diferentziriko indi. Mirakruzko gaintxoa, ea? Lasai ikuteko monu hendik ez bintza, Fermin. Espaldi ezan denik garaipen aurrian dola baina. Oraindik ala dago. Oendik inunez, oendik dana berdin, Fermin. Oraindik asmatzeko gehiago daukazu, galtzeko baina. Luis León, Vinokurov eta Carlos Sastre. Itzuli handietako irabazleak. Itzuli handietako protagonistak, Vinokurov eta Sastre. Itzuli handiak irabaztakoak. Vuelta eta turra. Luis León berriz. Itzuli handietan protagonista dena. Itzuli tikietan garaipen bikainak dituena. Eta baina erazok ikusiko aldeu, hor gora. Zama da bakarren bat. Ni uste aurreko hauen igual Vinokurov. Horrek... Vinokurov ez da hor eroso joango, Luis Leonekin, ez da llegatu nahiko. Azkarro da. Azkarrago da nik baiet uste du. Ni uste askotan esaten duna, holako klasika baten azkarro izati baino zein darrekin aliatzean geixo esan nahi du, baina ni uste puntutxo bat azkarro dala esprinian Luis Leon, oain. Ni iruditzezat, igual hor gora ja astindu bat emango tegiun Vinokurovek probatzeko, ze jaizkibelen gora ikusi oso ondoz iguala, eta Vinokurovek salida hor repetxo hortan bere eraso fuerte behitako agotzen hau, ba lana izango joatzeko jarraitzen. Sastre balda izurte batean, usteka taldetxo batean, Udaberriko klasiko irabazi zuela, nahi. Erne, hori 2006an izan zen, Euskal Herriko itzulean etzen batera ibili, eta gero zer da, eta biharamunean, Zornotzan, Udaberriko klasikoa lortu zuen, taldetxo baten buruan, esprinan Carlos Sastre, gaur, Paramanango mutilak daramatza, aurre atzean Carlos Sastrek, Vinokurov eta Luis León. Carlos Sastre aspaldian garaipenik gabe da, eta piko, giroan. Irabaziko zituen azkenekoak eroztik ez du irabazi. Vinokurovek gogoratu aurten turreko etapaz gainera Lies-Bastogne-Lies klasiko handia duela palmaresean. Bigarrenez, Trentinoko Giro ere bai aurten. Eta Luis Leonek aipatu dugu. Turreko garaipen bakarra du, dauneko etapa. 25. 26 gora du aldea. Mirakruzko gaintxo harrapatu behar dute laster. Carlos Sastre, Luis León Sánchez eta Alexander Vinokurov. Bueno, Fermin, turrian kafe natuale getzen hartuko eta, a ber, gaur zein power duan. Ez pentsa harrapatu ditugu, kafe honak ere. Bai gizuna. Kafe honak gaur mundu guztian dugu. Zeinen alde? Alde, berdin zait. Zeinek irabaziko guan. Pertzor, baina indatorri zea Frantzia aldetik, Joan nintzenaren antzeko hau nahi. Zeinek ez dakit. Luis Leonek iruditzen zait. Karrekin ailegatuko bali irauan Luis Leonen aldeko aposto egingo nuke. Bueno, ni Vinokurovek ordu. Baina irabazi dezala indartsuenak. Hangetzin berriz atzian, aurrean Vinokurov aurrean. Kolone bai utzi zuen, Liesen atzean, azken aldapatxoan. Gaur bat bentsat utzi du. Luis León, ia Luis León garapen luzearekin Luis León. Erne, garapen luzearekin Luis León. Sartzera doa Luis León. Oendik ez da zartu da, Fermin. Ez du nola nahi amur emango Vinokurovek, Horietik izan dizu pa. Ez du nola nahi etxiko. Ez da Luis León ere ez dago etxitzeko. Mirakruz gainean, Vinokurov eta Luis León. Eta atetik Hestingek aldein du. Hesting ikusiko dugu, jotzen ari zela. Sartzera da, orain sartuko da. Orain beherakon sartuko da. Eraso, bai. onda, Eta jarraipena eman dion erasoa gainera.
Unna. Eta eutxi Luis Leonek, Eutzi, bai. Ze bi gizon. Hau esek dira banan-banango gizonak. Hori zan. Alexander Vinokurov eta Luis Leon Sánchez. Benetako erazua, eta jo, eta jarraipena eman, da segi, eta bestiare. Eutxi bakutzak bereari. Eta sastre utzi dute. Bai, sastre gizaguak puntxa handirik ez daga, eta... Samuel, aurrerantza, Heising. Indarrez sastre gutxi ez da, baina horre erazoietan Vinokurov amendik ikusteko hobia da, bertatik segitzeko. Garapen handia mugitzeko gaitasuna dute. Bai batak ala besteak eta... Sartu jo bildurrara, Luis Leon ebitu nola bitzion, baina oendik bildurra hori beste magokete joan, ze Vinokurov, ose momentutan. Hau ez da nola nahi kikilduko. Ez, da, kanpo seliziozetan horrek esprina azkenean momentuan. Hala zuen, Hagoen Luis Leonek aurrea errelegua eta begixia atzea bildur galantakin. Eta nik uste gaur sprint luzia jotzen mogue Vinokurov geixo. Haute? Bai, indarrez geixo etetan. Ordo sastre. Sastre... Ez, leku txarrien gero da. Parte handia dauka galduta. Alkarrei behira azten maia azkenengo kilometroan, Ordo antxe sartuko zaile? Bai. Eta sartu bakarrik eskueretezkero, haziagin. Bai, horiet esan izut, lehen esan dizuten bezala, aukerak izatekotan, holako egoera, karrerako egoera raro matekin, hauek azkenengo kilometroan alkarrei behira jartzen maia, eta sastre bere belozio berdina etorkoa, eta erazotu, eta ino abitzez aurre egon lekia, baina garbi dago indartsuenak hau ediala. Eta Luis Leon Sánchez, Nafarroko etorbidean, Zurriola, aurrez aurre, ia zein nagusitzen den, bien arteko buruz burukoa izango da, aurtengo ekitaldia erabakitzeko. Hau gazi dia astintzen. Tu igual ingoa, urrutitik, hasi dia hauek alkarri bira. Azken kilometroa. Bai, Erne, Carlos Sastre, sartuko zaie. Joko, eta ikusi behar abitzea. Eta jazenek erantzuten dion Sastreri. Vinokurov bestiolako, hau euskorrako. Atzera gira Vinokurov bere. Unezko ez du, urrutik. Ara hemen! Ailegatu da, konbidatua. Join bertzoan, ze galduik ez daka. Ez. Aimar Zubetian eta Samuel Sánchezen taldeara sartu da 100 kilometroan, atzera begira hirurak. Sastre gurpilean. Torri. Podium, atza, tengoan. Bai, izena baran-banaruak. Bai. Vinokurov. Urruti hasi da. Hasita gerau. Ibintzi bat izan da. Beno, 234 kilometroren ondoren, hiru gizon hauen artean, dago podiuma, postuak nola banatzen dituzten. Vinokurov, helmua pankarta aurrez aurre dutela Vinokurov, Luis Leon Sánchez, Vinokurov eta Sastre. Denboraldiko garaipenik handiena du Luis Leon Sánchezek, Donostiako klasikoa. Denboraldiko 6garrena, Vinokurov 2garren eta Sastre 3garren. Ondo, Luis Leon, oso ondo. Eta... Aimar Zubeldia 4garren posturako. Honen merezi ditu txaloak honek. Honek premizio espeziala. Honek merezi ditu txaloak. Bejon daiala Aimar. Bere posturik onena Donostiako klasikoan, noiz eta turra egin ez duen urtean. Joaquin Rodríguez Esdal, Heising, Samuel Richie Porte, Aimar Zubeldia. Aspaldiko urteotan Euskaldunek lortu duten posturik onena, 4garrena. Hemen irazteko azkeneko Euskalduna indurain da, entzatzen badurte. Ez, Garaten 2garren postua. Azken urteotako onena, eta ondoren gaur Aimarrek lortu duen 4garrena. Kontua da, Donostiako klasiko irabazi duela,
garaipen handi bat lortu duela bere palmareserako, lehen Euskal Herriko itzulian irabazia zen, iaz Turren etapa irabazi zuen, Turrean, iazko eta orain 2 urteko izango ditu, 2 etapa garaipen, Paris-Nizan. Goi mailako txirrindularia da, Donostiako klasikoa irabazi duena, Josu Sánchez. Behin da berez errepikatuta eta 4. Aimar Zubeldia. Bueno, Luis León, te hemos visto repartir abrazos, besos. Es muy grande ganar en San Sebastián, ¿no? Buenas tardes, enhorabuena. Bueno, sobre todo que me trae muy buenos recuerdos, ¿no? Porque he corrido mucho aquí de aficionados con el equipo del antiguo 11. Siempre me había encantado ganar esta clásica y mira, gracias a los compañeros, al equipo, este año se ha podido conseguir cuando parecía que una victoria del Tour era muy difícil. Pues mira, muchas veces el destino te tiene marcado esta alegría y nada, pues la verdad que encantado, sobre todo dar las gracias al equipo y siempre pues eso, agradecerle a mi hermano desde arriba las fuerzas que nos manda a nosotros, ¿no? Bueno, el primer paso por Jaizkibel al final ha terminado por hacer daño, ¿no? Por seleccionar más. Bueno, yo creo que se ha notado que es bastante más dura, ¿no? Pero que bueno, yo creo que ha sido un bonito espectáculo para la gente que lo ha seguido y sobre todo agradecer a los aficionados el apoyo que te dan, ¿no? Ha dado trabajo sobre todo Vinokurov, ¿no? En ese repecho casi te deja. Bueno, él ha demostrado que tenía muy buenas piernas, venía de hacer un gran tour y yo creo que esta clase de carrera se le ajusta muy bien y nada, sabía que si lo aguantaba ahí en el repecho podría intentar ganar el sprint. Mira, toda la suerte que hemos tenido y sobre todo por agradecer eso siempre a los compañeros. ¿Y el futuro cuándo vas a hablar? El futuro se encarga Pedro Pastor, es el que tiene que decidir, me tiene siempre informado, pero hay que esperar un poco, Eusebio, ¿no? Enhorabuena. A vosotros. Bere anaia hiltzen anaiari eskaini dio garaipena eta hementxe dauzkagu zai beste protagonistak, beraz banaka pare bat galdera egiteko hementxe izango ditugu. Bueno, Samuel, qué poco ha faltado para meterte ahí adelante y haber disputado la victoria en el Boulevard, ¿no? Bueno, al final ha sido un poco estrategia, decidir cuál era la rueda buena a seguir y bueno, Jaizkibel al final te cogen un poquito a contrapié y dudas en salir, quedaba mucho para meta y mira, al final yo creo que se han entendido bien, Vinokurov iba con unas piernas increíbles y han conseguido mantenernos el pulso y plantarse aquí en el Boulevard ellos 3 solos, bueno, ellos 2. ¿Y tú con quién te habías quedado? ¿Cómo? Has dicho que habías esperado otra rueda, ¿no? ¿Con quién te habías quedado? ¿Cuál creías que era la rueda buena? Bueno, pues quizá Purito o Essing, yo creo que al final pues son momentos de dudas y nunca sabes a veces cuándo salir, pero bueno, al final yo creo que hemos estado ahí disputando a pesar de esta semana que no ha sido pues muy buena y hay que recuperar los esfuerzos del Tour y lo importante es que estuvimos ahí dando la cara y hemos hecho lo que hemos podido, otros han sido más fuertes y darle la enhorabuena y han hecho una carrera muy emocionante y espectacular. Los esfuerzos y los golpes del Tour, ¿has tenido tiempo para pensar en el futuro? Ayer tuviste una reunión con Madariaga, con Igor, parece que las cosas van encaminadas, pero por lo visto tienes muy buenas ofertas y no es fácil la decisión. Hombre, al final puedo decir que sí que hay ofertas encima de la mesa y bueno, hay que estudiarlo todo, pero mi primera opción es el equipo que me dio la alternativa profesional. Yo creo que sentimentalmente soy parte del equipo, la verdad que no me veo con los colores de otro equipo y yo creo que ayer hemos dado un paso pues yo creo que muy grande para la continuidad y yo estoy muy satisfecho y bueno, yo creo que estoy muy cerca del equipo y a ver si esta semana lo dejamos todo listo. Gracias, Samuel. Vosotros. Bueno, Samuelekin bukatu eta Vinokurov ere hementxe daukagu. Irabazteko zorian izan da Astanako taldeburua, baina ezin izan du. Bueno, gran carrera, Alexander, pero te ha faltado ganar, muy poquito te ha faltado para ganar. Sicuro, dai. Arrivato qui senza pressione, ho pensato che le gambe non è bene, ma la cabeça sì. È partito a 3, fatto tutta, fatto sprint, ma bueno, Luis León está un poco más rápido y perfecto. El año para ti está siendo muy bueno, oraintxe deitu diote podiumetik, eskerrik asko, eta podiumeko azkeneko koska
igoko duen txirrindularia Carlos Sastre. Bueno, Carlos, no contabas mucho en los pronósticos, pero has hecho una gran carrera, te has metido en el podium y no has podido en ese marcaje mano a mano entre los dos colarte, ¿no? No, la verdad es que son dos corredores mucho más potentes que yo, ¿no? Pero la verdad es que tenía ganas y me he encontrado bien. La última parte se me ha hecho un poquito más dura, ya me daban calambres, pero bueno, he podido llegar allí adelante. Yo creo que nos hemos entendido los tres bien y bueno, ha ganado más fuerte, o sea que no hay que darle más vueltas. Ha sido tu mejor actuación aquí en la clásica, ¿no? Bueno, siempre es una carrera que me ha gustado, viene justo después del Tour, he hecho cuarto, he estado varias escapadas, ayuda a ganar a la ver, siempre he estado por ahí metido, ¿no? Bueno, vete al podium que te esperan, gracias. Venga, vosotros. Eta Carlos Sastreren ondoren, haren atzean, helmugan izan dugun txirrindularia. Zorion, beroa merezi ditu Aimar Zobeleak, zorionak Aimar. Eskerrik asko. Bueno, hemen irabazteak ez dakit zer suposatuko duen, baina gaur poz handia izango zenuen gure horrean egin duzu lasterketa egiten. Bai, egia esan, bueno, ondo aurkitu naiz ez, nabaritu duen ritmo falta hori, baina neukan gogoarekin, bueno, aurrean egon ahal izan dut, eta nire basa jokatu ditut ez, pixka bat justu banin joan, azkeneko kilometroan arrankatu dut, esprinean ezin nuelako ezer egin talde horretan, eta bueno, bintzat laugarren postu hori lortu. Baina, hain ondo ibiltzea espero zenuen, erritmoa falta zitzaizula, laugarren firmatuko zenuen, eta nola ibilizaren, nola egin duzun atzetik aurrera ikusita? Bai, nik ondo aurkitzen itzen ez, baina bueno, ez nekien non negoen besteekin konparatuz ez. Ondo aurkitu naiz, nire entrenamendu honak ere egin ditut, eta bueno, egiesa pozik nago ez. Berrez ere lasterketan gaude, eta bueno, aurrerantzean bintzat hola motivazio daukagu. Orain pozik, baina triste eta oso baju ere izan azara ez? Bai, egiesa niretzako, bueno, nahiko golpe gorri izan zen turrean egon ezin izateak ez. Gainera, bueno, familiako beste gauza batzuk juntatu daizkit, eta bueno, egiesan une txarrak pasa ditut ez. Baina, bueno, nik uste du buelta eman dio dela, eta bueno, berriz ere pila kargatuta, eta bueno, berriz ere karreteran gaude eta posik. Bueno, bueltara etzarete joango, zer egute egingo duzu hemendik aurrera? Ba, orain, Namarretik Amalaura Tour de Alanen egongo gara Frantzian, berriro ere Frantzian handik 15 egunera, eta bueno, gero UCI Pro Tourreko beste klasika batzuk ditugu Kanadan. Eskerrik asko eta zorion bero-beroak. Hala, eskerrik asko. Ba, hortxe duzu podiuma, Sastre 3, Binokulos 2 eta guztien buru, Donostiako klasikoa aurtengo ekitaldea, Luis León Sánchez entzat, nahi osa, mila esker, izan ondo beste bat arte. Bai, arratzaldeon. Jaun Andreok, zuei ere eskerrak. Donostian ikusi beharrekoa ikusi ditugu, aspaldiko urteotako mailarik ederreneko klasikoaz gozatu dugu. Zuek ere ala gozatuko zenutelakoan. Mila esker eskenitako horretagatik, arratsaldeon.